Euskal Herriko artista gazteen belaunaldikoa da Manu Muniategi handiko etxea Bergararra. 1976an jaioa, ez du bere burua pintura, arkatz edo paper barik imaginatzen, horrela eman baititu bizitzako urte gehienak. Txikitan margotzeari ekin eta ordutik ez dio utzi artea egiteari. Pintura, eskultura, eta orain Donostiako Amarako 5. zubiko zoruaren diseinua ere egin du. Haren hasierako urteak, ibilbidea eta 5. zubi horren gainean jarduteko gerturatu gara Astigarragan duen estudiora. Hasiera pintura lehiaketa bat irabazi nuen ikastolan. Eta guztu itxagatan pintatzen orduan, nezu pintatzenek hastia Maripazekin. Eta aitza margotu itxezeban, bere kajia mozostan, bere pintura eta bere, gainera, amaren erretatu bat eta 2 bodego izauzkan. Eta dago nintxuen. Hori beti damutu naiz. Eta bazaren, ni betik esan dut, ni baino askoz jende hobi eukidotela onduan. Nien naiz izan ona, ez zertan gainera. Ez igaritxan, ez honetan, bakarrik konstantia eta boru gogorra bai, jarraitzen duzu, eta gauzak badoiaz. Hori, lagazemen da, nire aitxapoteat ezeban, laguna zan Lazkano, pintoriaren aitxana. Eta nila pinturanan eumiekin ez neban, ez hori itxen jambala urten euskan da. Bazeuan horre berduri joleen gainean, Bergarako berdura plazaren gainean, Simonek udaletxea lagatako, baina Simonen bitxartez, eskolantzerako estudio batzuk jendia pintatzea jotezana. Eta han sartu nintzen, institutura joan da batera, eta hain nitxuan, institutuan 5 urte nitxuan, lau izen biharrian bakatiau, pasan nitxuan, institutotik irten, da joaten nintzen, korrika margotzera. Ordu Bergarako pintore asko pasau ziren, da Kutxu otamendi bera zeuan onduan, Altuna. Eta horren tartian nintzen maskota bezala, eta horri ikasi neban asko. Egon nintzen 4-5 urte, egunero pintatzen da. Joaten man nintzen, nune onza estudixuan, la itxosoten, ez da 12etan bueltau itxera, libre, nun estudixuan. Pintatzen baldin baneguan, libre, bai, eta itxen itxuan da orduan, hasi ziren bebe konkursoak, presentatzen ziren edozen konkursotan, inguruko Gipuzkoako Euskal Herriko gaztiak, 15-16 urtekoak, eta bere etxia margotuko zuen, da nizartzen nintzen estudixo handi baten, da hasi nintzen kuadra hondixekin, da orduan be, premixok eta ez da giz, eta horrek, pixkanaka sartzen za, eta gero karrerara joan nintzen. Karreran Bilbora joan, da Bilbon gainera garbi neukan pinturea zela. Eta klasera gutxu jaten nintzen, baina margotu asko. Karreran artelekura etorri nintzen, da artelekun 3 bat urte nitxuan. Da hori oso importante izan zen, ze hor azteza kontaktuan artista hundixekin. Eta hor ikusten dozu, eren bizitza zela bizidien, nundi bizidien, eta igartzen dozu zein zaliken irtenbidea, zeintzu dien pausuak jarraitzeko. Eta horti dala da gero galerista batzuk DV galerian hasi nintzen, eta azten zapuzkat hori karrera bukatzen debanean itxasa, on lan egin gozuta, esan eban, bueno. Aleginduko naiz probuko urte pare bat, honetik bizi aldan. Eta geizki baldin badoa, maixo sartuko naiz. Egon nintzen, betik izan dute, emoten eban orduan, akademisa baten, geometria, lan txiki bat, seguru bat bezala, ze honek, hau ez da, segurua, hor mantentzeko eta behintzak gastuak eta hain behar klasik emoten txut, emoten dut astelenetan, Zarautzeko Ebroetxian, helduei eta atzaldetan guen jeineko proiektu baten nahi naiz, ja 11. urtean. Eta horrek emoten dutzu, uneizta 6-7 hilabete izan,
minimo batzuk. Lehenengo galeria 94an. Indala, 16 urte. Deuben, hemen. Gainera bi galeria batera etorri zian. Arteleku neuan, da orduan pasatzen ziren ikusten konkursotara presentatzen itxuan, batzutan ja onartu insosten, da bano, jan, bueno, eta etorri zen Madrideko galeria bat, Emilio Navarro, endesagertuta da ona, eta DV batera, bisak eskatzen erakusketa bat, probatzeko. Gainera orduan arte jovenen Madriden aukeratu zuzten, eta horrek mozeman, puskatxo bat, indar puskatxo bat. Eta lehenengo erakusketa hain eban batera, Madriden eta Donostia. Bueno, aurretik egin janukan Bergarako kulturetxian, Elorrixako kulturetxi, holako kulturetxetan, baina galeria profesional bat, hola. Lehenengo, nik ustot, niretako onduan izan dituzunak. Asko, ni han Bergarako estudizio hartan, asko ikasi neban ondoko artizetaz. Eta nik ustot onjokan, Vicente Pedro irekartzen izin, bere eren gauza dauzkatela, eta hola da zeio bat bezala, eta hori ez da borra, nahi gustau edo ez gustau, hortxe daukazu tak, maripazen berdiak eta esaten da. Hortxe dauzkazu, hemen, sartuta. Nahiz ez horren kontra batzutan, atzerak hain biozu ikasketa horrek endu gero, bueno, artizen kontua. Baina, ni ondotik, gero, artelekun asko nire maixu eta lagunetik. Gero karreran da, bueno, hor ikasten dozu, ze ez dakizun. Eta gero da, norberan inbestea, bai sartzen za, niri beti guztatua izan jat, beste artista batzun lana. Eta horretan oinarritu dut nire gauzak. Ba, oino Rotxenko dala, lehen Bruce Nauman, ero Kippenberger asko gustatzen, baina bada, babesa erostakit, nik ikusten dutenian gauzak ero joaten izenian da maitemindu bezala. Hartzen dut artista bat, sartzen naiz bere, alegintzen naiz bere buruan sartzen eta bere gauzak neriak eitzen. Ikusten dutenian emoten dugu gauza ja nire alde badala. Eta esaten dugu, jo, ba, hauxe da enbiotena. Lehenengo hasten naiz bere erara ero bere burua ulertzen, eta hortik hasten naiz ja variazioak eitzen. Ikusten itxuanian beste artista maitatuak edo artista potentiak, ez nagoen ulertzen zela iritsi ziren hortara. Orduan, azkeneko urtetan, galdetzotzat bai gure nire buruai eta inguruko gauzetan zehatik garen lekuan. Bai kontzeptu ero ze itxen dugun, nundik hasi ginen eta nore iritsi gan. Eta ikusten noan ezinezkoa dela, hasi gan lekutik, euki itxugun haitxa eta ama, bai artistiko eta bai fizikoki, eta heldu apurketa batera ero gauza berri batera. Oso nekez azala, gure haitxen bizitza oso mugatu izan zen egoera politikoa haitxik. Eta gu bizi izan dugu, igual egoera politikoan beste leku batzutatik berizuta oso potentia, ze horrek eruan dago indar gehixena. Baina artistikoki, niretzako eta hor zeuru jende asko ongo dala kontra, gure egoera artistikoa eta maila kulturala oso bajua da. Gure aurreko ez ga judiuak, ez ga amerikanuak, ez ga alemanak eta ez da japonesapez. Gana. Baina egisa da hor mosketa bat egon zan, gerra denboran eta nik uste dut frankismoan eta horrek tapau inzeban gauza asko. Horren zemiak eta labaga. Falta dozun utzune horrek betetzeko modu bat. Ze pasatzen da? Guk ez ginu dauki eren haitxak eta itxitxak daukena, egin zebena. Guk, badare, gero behazteko maixu batekin elkartuta, badare gaur movimentu asko. Baina izan zian, eta oso moderno, ote izatxi, eta aurrekoape bai, eta poetak, eta gauza asko, baina ni sentitzen du nire haitxak ez zila horrek izan.
bai, puntu baten, baina falta bontatzen dut beste asko. Nik horre beteta dauzkat, ikusten dut gainera nundia atorren, baina dauzka batzuk ez ditutela sentitzen neria bezala. Eta neriak ez ditu sentitzen ezin dut aurrera egin. Orduan, zetan nabil, azkenengo urte honetan, bai akzio hori pintatzekua Matthew Barney, Paul McCarthy egin zebana 2014an, akzio bihurtu pintura akzio bihurtu, edo dada puntuak, sormen kaotikuak, ero ready made, ero dutxan piano horrek, nik emitxut. Da, antzestu, jantzi eta ero keingo zeben tarte batzu bete, posible izango zen igual izenez aldatuta dana, eta hori da, Jodorowsky jarritxuta, nire aurreko historia sendatzeko modu bat. Hau da, uraz gain, iparre erutze moten daben baldozen azera. 80 metro dauzka, 5 metro daitxik, 53.000 baldoza die jarriko dienak, gutxo gora bera, die, bi berde, bi urdin, bi txuri eta gorri bat, eta beltza. Sakontzen hasi nintzanean, ikusi neban eukibia zebala, pentsatzen gaineti doianian, batean bat, apurtutan, eta izen bia zantzela, zubixa hain formala eta gogorra danez, bi zaietz handi txuri horrek, behekua izen bia zalan, astrato xamarra. Ez geometrikoa, ze geometria badauka zubixak, eta kontra itxiarren ero, astrato apurtu izen bia zala. Baina apurtu horretan, sartu bian eban, niretako naukana zan ura, beheko ura, bai inguruko koloriak, zepentan dagoa gorrixa ero zeu zeportia lasaixa, ez da izten nahi lasaixa azkenian, eta izen bila zala zeuze zeharkatzeko, bide rekorrido bezala. Eta horretan, pentsatzen eban, geixen zertzazala geometria horretan itxaso ertzazala. Itxaso ertzen mordua ikusitza gero, aukeratu neban bat eta luzatzen da mosten, guztogatan editzen dabela arku bat hemen, arku luze bat, itxasoaren olatu etortzen dienean lagatzen daben arrastuak, eta hemen beste bi. Horrek zubixaren arkuaken intzalakin jolastuko dabe, eta beste egurrezkoa, egurra gainera airian doianez, nik eskatu neban airian eta gaine bitxartetik ura ikusi deixen. Nautikuan pasadela badago ba, hor egurrezkoa, pasatzen zarenean ura ikusten dozu eta horrek moten dutza, ez? Itxaso gainean zare. Eta zubixa pasatzen dozunean hori igarrin da. Bat olako mundu baten sartzen danean, ja hasieratik igartzen jatzu ez dala bizimodu erreza. Baina nahi kredituik eta ez dut moten. Aukeratzen dozu bizimodu bat, ez da lanbide normala. Eta horrek markatzen dutzu bizi guztirak. Hori bai dauka gauza on bat. Nin gustoko gauza bat itxauten nire